Caraberri Televisión presenta Nafarroako herri inauteriak. Inauterietako pertsonai guztia dorrak daude. Arriskukoa da. Gilipot. Dualdunak ituren eta zubietakoak dira. Eskila dituzte, kulunka ilbintzen dira. Inureak eta ertzainak. Mutilak neskez mozoratzen dira, eta neskek mutilez mozoratzen dira. Bolanteak luzailekoak dira. Osongi dantzatzen dute. Buteroak duterakoak dira. Buteroak markalaru. Miedotxin, atxakoa da. Miedotxin, zontzurroa dauka. Alkandora berdea janzten du. Oso handia da. Eta lapurroa da. Txatxoak, txuntxurro daka. Zipot, lantzeko da. Momotxorroa, altzazukoa da. Momotxorro, ardilarroa janzten du. Adarrak ditu. Eta sarde bat. Mamusarroak unanekoa da. Eskolan daude. Pertsonak guztiak dantzatzen ari dira.